Nor pentsetan dozu izango dala? Bai, ni Ibon Etxebarria naiz, Gatikan azken 33 urtetan albaitara bezala lan egiten dut. Nire iritziz euskararen egoera Gatikan ez da larrona. Ikusten dut naturaltasun ez da eguneroko harremanetan geroago eta gitxiago. Ez dakit bada kanpoko jente erdaldun asko etorri dalako, edo globalizazioa, edo errezena da hizkuntza danak ezagutzen duguna, erdera dala hemen. Ez dakit bada horregaitik, baina uste dut atzerantza zerbait emon dabela. Guk zaintzen badugu, heldu da gaur eguneko 21. mendera, eta beste segaitik ez da helduko, beste 5-10 mende, gure erramienta da, gure artean, eta beti sentitzen dugu, euskaldun bat aurrean dugunean, gustorago hurbilago gagoz, orduan sensazio horrek jarraituko dago, bai orain, bai gu ez gagozenean, urrengo dagozenean hori ez da galduko. Eta hori beti zengo gure aberestazu. Nabaritu dudanean, euskaldunak gure hizkuntzaren bidez askoz konfiantza gehiago lortzen dugula, orduan bezero barri bat badator, euskeraz ikusten dabenean mintzatzen dutela, uste do puntu bat lasaitzen dirala eta hurbilago sentitzen dudazela. Eta nire lanean konfiantza eukitea oso garrantzitsua da, orduan eurak hurbilago sentitzen banabe, nik euren txakurra edo euren animalia askoz errezago eukiko dut. Eta ganera esan behar dut, txakurrak suertez euskera hilabete batean ikasten dabela. Ni ahobizi izango naiz, eguneroko nire lanean eta beti naiz ahobizi. Orain eskatu nauzue izeteko 10 edo 15 egunetan, jarraituko dut izetek. Euskera gurea dalako eta derrigorrez gagoz, gurea danez gero guk ez badugu zaintzen inok ez da zainduko. Gure responsabilitatea da.